Ja, usai això. Havia calambre aquí, sí o què? Ai. Calambre aquí, sí, que aguanta ahí, honek. Matarama horri hau, matarama horri likan. Ia. Tipua. Mutila behar, Bai. etxe da. Horreaino juntek, eta ja... Ordu erdi bat. Ura mila jo, bai? Bai, ba. Oin behar. Horra izan izan zaizteko. Edo, bigarra gorra. Elefante bat zuen. Beak entzen dut. Bueno. Hostiak eta hori ni hor gaizki zio gero egiten. Hor eroitzea galtzen da eroitzen. Ai. Ai, ama.
kita vaatad seda.